aguakateak, klementinak, pikuak, platanoak, patata kilo bat, txorixoa, oliasko izterrak, ez ditu ikusten dut. Azokako erosketa egiten ari zarela, etxetik mugitu gabe eta ordenagailuz. Ba bai, ba begira. Nagon egoeran egon da. Aurdun. Oso aurdun. Nor dago hemen barruan? Mikel. Mikel, zuertea dakazu. Ai, ateratzen da Leicester. ba erosoena da, ze askotan astentzera eta jo erosker da inbar dut. Merkaturaino igo behar naiz, kargatu, pixua, ez dakiz zer, eta begira, mendik etxetikan, lausosengatik, ekartzi zute egunean bertan, eta ez dezu beste zer egin behar, hasi que... Dena, klik batekin gainera? Ixe, klik batekin, eta etxean. Hey, azoka! Maider, zuen fruta dendako produktuak web horri honen bitartez, jendeak eskura altu alditu, bere txetik mugitu ere egin gabe, zuen nola murgildu zate proiektu enta? Ba, bai, ala da. Guri aspaldi genuen pentsatua, ba, gaur egungo merkatuaren mugimendua ikusita, egitea, baina gu bakarrik egitea zaila zen. Eta egun batean David Baron etorri zen. Gure... David proiektu honen sortzaia. Hoixe. Proposatu zigun, hemen azokako merkairuneko lankidei, bertan sartzea edo, eta bueno, azkenin bildu ginen, eta bosei enpresa edo gaude, eta horretan hasi ginen. Jende animatuko zenuke ze azkenik betiko produktuak dira, nahiz eta saltzea parez-parez euki ez da, horrek konfiantza ematen du. Bai, izan ere temporadako produktua sartzen ditugu, dena egunean, freskua eta azkenin berdina da. Nik esango banizu hemen arategien erosten aizean hau, edo pareko fruta dendako barazkiak, frutak, etxetik mugitu gabe erosi aldituzula, zer? Bueno, segurazki izan, ala izango da. Internetez, aukera dago orain, web horri batera sartu eta erosteko. Aukera ona da? Bai, bai. Ez, internetez etxetik gustatzen. Bai. Ideia ona, ez da? Bai, oso ona. A bai? Bai. Ez nekien, ez. Eta orain animatuko zara hori jakinda? Pues bai, sartuko naiz, bai. Honea atortzeko aukera ez dutenok, ba, beste modu batean egituko aukera dute. Eta gauza bera da, prezio bera, kalitate bera, dena. Jende animatzen dezurdu. Bai, bai. Animatu zaitezte.